Babai, Txernobilen lagunak garagu eta gaur egun inoiz baino zentzu gehiagoz gainera bizipozaren beste elkarte bat ezagutuko dugu, beste abesti bat, beste artista batzuk eta beste ekimen zoragarri bat. Eta zuek ere parte hartu dezakezue, 600-44-565. Eta gaurko gure lehen gonbidatua haur baten harrerarekin hasi eta orain zuzendaritza batzordean dago. Oiana da, bera, gerra garai honetan abesti berri batek eman die bizipoza eta alaitasun pixka bat. Gurekin da, Oiana Aranguren. Kaixo, Oiana. Kaixo, ongi etorri, Oiana. Eixeri lasai. Oiana, Txernobilen lagunak elkartea oso elkarte ezaguna da, ezagutzen dugu. Zertan ari zarete, zer lan egiten du zuen elkarteak? Gure elkartie azkenengo 5 urte hauetan, bere garaien gertazan istripu larri danok ezautze duen hartatiken, 10 urte edo lanien hasi, elkarlanien, hango Dobiria komunitaten garapeneako gizarte zentro batekin hasitzen lanin. Eta gure helburu nagusie izan da bertako aurrak, adin txikikuek, 7 eta 18 urte bitarteko aurreta eta gaztiek, udarako egonaldiek hemen antolau Gipuzku mailen ite dugu lana, elkarte txiki bagea, Bolondrez ezoteko elkartetxo bat, eta gure Gipuzkoko etxe desberdineta eta famili desberdinetak hartzitugu, behaien osasunaren onuran, ez? Kaltetutako edo radioaktibidadez jositako edo kutsatutako eremu hortatik atera pixkat eta honea ekarri, eta pixkat elikagai eta arnaz aire osasuntzago bat eta pixkat eskaini eta kirol pixkat praktikau eta horrekin indar berrituta pixkat itzultzeie berrize behaien herrialdea eta non behaien neguko bizi baldintzak eta nahiko gogorrak dituzte eta horrek laguntze jo pixkat aurre iteko edo erraixo iteko edo osasuntzago iteko, ez, negu gogor horrei, ez. Elkarte txiki esan duzu, Oiana, 23-24 bat familia zarete? Bai, gaur egun 24 bat bazkide, familigea, osatze deunak, guzti danok Bolondreza gea, eta ekartzitugun umie kopurure, gutxi ora bera beste horiek dia baitare, ez. Eta zu, Oiana, nola hurbildu zinen Txernobilen lagunak elkartera? Ez dakit, betitik eukidet, pixkat zerbaitetan lagundu nahi, umien inguruen, edo, eta, holaxe, pixkat gertutiken jarraituta, olako programa eta olako laguntza motak, eta, negu baten, holaxe, telebistan ikusi nun nola, Txernobilko ume aur batzuek nola bueltan itzulien zikusten behaien herrialdea, eta gaina justu euskeraz hitzeiten, eta, hain ikutu nindun, ikusi, eta etxien, faltzeko garaien, maien plantean nun, eta etxeko danak, zantzen, aurrea, ez? Eta zeatik ez, baleikeu, esfortzu txiki bada guretzako, baina behaientzako ze onura haundi, ez? Eta holaxe hasi, eta oindala 9 urte, eta gaur daño, ez? Zuen etxera Anastasia iritsi zen, bai, ezta? Hori da, 9 urtekin, ekarri genuen lehenengo aldiz. Eta, etxien ordureko, hiru seme alaba genduzken, eta, laugarrengo bat, guretzako laugarrengo alaba bada, noski. Eta, hoxe, 9 urte txokin etorri zen, eta uderero etorri da gure etxea, ez? Orduan, behin aztegean nien, harrera programa horrei aziramatezako nien, saiatzegea, 18 urte arte behintzet, urtero ekarri izaten ez da, igual udara bateko kontua, baizik eta gure asmoa izatea, horrei jarraipen bat eman, eta, ume horiek pixkat, gure amengo azkenien ez da osasuna bakarrik, nik balio handi bat emateio programa honei, emateio orokorrein guk elkartin, beste kultura bat ezautzeko aukera handi bat da behaientzako. Bizimorureko behaien ikuspegi eta ikuslei horire asko zabaldu erazten laguntze jau, nun bestela behaientzako ezinezku edana, bizidintoki hortan, ez? Orduan, behaien errealitate txiro oso deprimitutako zona bada Txernobil eremu hau, ez? Gertatu zen atieken, gobernuk ez du hor asko, baliabide asko ez ditu ipinit, asko ez du inberti, orduan, guztien berrien dauden familie die, eta
hori, realitate gordin hortatik enatea, eta pixket ikuspegi hori zabaltzen lagundu, eta bueno, geroa behire, umea behire, bantzemat, ezako asko hemen ikasten amaitze be, asko itzuli eta bertan bizitzen gelditzeie, eta bueno. Bakoitzak aurkitzen du bere bidea, Bere ezta? bidea, bai. Oiana, beste goera batean bageunde, galdetuko genizukea udararako prestaltza duten, aurrak nola etorriko diren, baina orain Ukrainiako gerrak zuen lehentasuna eta zuen fronteak erabat aldatu ditu, ireki ditu, ezta? Guztiz, leheno galde dizunien ze gure elkartien izeteko arrazoi ezein da hori da, esplikadetan hori. Egile da, azkenengo 10-11 egun hauetan, gure zereginen norabidie guztiz alda da, ez? 360 graduko bira bat eman du, eta hori momentuen lehentasunek oso bestelak udie. Ja, abegi zaintza edo harrera programa hori, ez dakiz ze planotan geldiudan, oso atzien. Zoritxarrez, ezinezko izangoa udara ontako horrei berri zeltzie eta hori aurre ematie. Ze gerra bat hasi da, gerra baten erdi-erdien gaude, eta nola amaitukoan eta noiz amaitukoan ez dakegu eta gaina, bueno, egoera ez da bate xamurre. Guk oin azkenengo egun hauetan, azkenengo 5 egun hauetan behauekin kontaktue galduta gaude. Herriko antenak eta bota disko be, oso Rusbuk hartutako zona baten, oza, bete-betien erdi-erdien daude. Nola baita esango deu, baituta dauzkebe, hau da, berta ezin geha iritsi, ez laguntza bat ematea, ez ezer, ez elikagai, ez ezatean medikamento, berdituzten baliabietek ematea ezin geha eta behaiek ezin debe iesein, ez? Horrain batek egun hauetan entzuten nahi gehan korredore humanitarioiek, bueno, irikitzen nahi die, baina gure eremu horta ez da iritsi, eta gaina ez dakit, iristeko esperantzakein bintzet patin ez ditugu ikusten, ez? Oso egoera zaile dakeu, eta txarrena gaina, behaiekiko genduken kontaktu apur hori galduin deula, eta da, angustia hori da, jain da, ez dakit, iruko iztu ez osain da, ez jakite horrek, triste da makigu, eta oso kezkauta, ez? Kezkauta. Anastasiaren berri, esate baterako zuek baduzue? Bueno, nik azkenengo bere berrile, oindala 2 aste 10 egun pasa galdu nuen, ze behakin hitzeiten nuen, oinarte noski, euskeraz hitzeiteu, eta behakin ulertzen naiz, ze bere etxekukin amakin, logikoki, hizkuntza da zailtasun bat, alkar ulertzeko, ez? Eta baina, bueno, banauken telefonoko kontaktue, bazpare beti eukidet. Baina behakin, eta, karo, hau gertazanien, martxun eta lauen ez naginen goizien, bombak bota zituzten berri horrekin, momentu hortan amak, Anastasiai gure etxea etortzean neska honei, esan zion aldezun urrutilena abilau, alde. Bazakin bestaldien adibidez gu bagondela zai ez, edo behintzat bila juteko moru bazakebela orduan, 18 urte ontxe dala gutxin ditu, justu 5 egun lehenuotikan, eta nik uste taman erabaki jere pixket hori zentzala, ez, adin nagusiko, bere mutil lagunekin, esan zin bere bideo bat hartu dula, amonak eta aiton amonak esatezi joen ez, baina amain zion kasu itxurie, eta bila zan. Nik egun horietan behakin nukin kontatuta esatia, baina nuntzauden ze momentu baten bile juteko edo zerbaititeko, eta kostazitzaiten, baina herri horren izena jakin nuen, eta ja behakin kontatu galdu nuen, jazta. Handiken 2 egunine honitzen ezer jakin gabe, eta handi 2 egunea lehenengo aldiz bere aman WhatsApp bat iritsi zitzaiten, ez? Nun behinek WhatsAppik instalata ez du euki, ez dut euki behakin hitzeiteko morik, oin badaude baliabidi Google Translatorakin, eta badaude hitzeiteko erak, ez, baina ez nun lortu. Nire sorpresa sartu zitzaiten bere mezu bat esan ez oiana ondo gaude, eta, sotano baten sartuta gaude, eta mezu dena bukatzizkit esan ez, eta errezau gure atiken, ez? Orduan, azte bete batin, nik egunero beren mezu hori eukidet goizero. Eta jazan pixket, gaurko gabare pasadeu, eta, ondo gaude. Lasai gure atiken, eta errezautani, jateku badaukezute, eta, esatezin bai, jateku badakeu, zaiak ginen pixket sartzen ez, gure gauden toki hau eta
Eta, bueno, argindarrik ez dakeu, urik ez dakeu, baina, bueno, orgu ez. Eta ja hori, ja larumat goizien izentzan azkenengo mezu hori. Pasada larumat hontan, elkarteko amengo famili eta guraso danok galdu deu, momentu une hortan galdu deu ja, hanguekin kontakto hori. Bakarren baten mantentzeu, ez? Elkarteak badauka ordezkari bat Ukrainan bertan, ez da? Bai, noski, bai, ezke are gaine elkarte hontan, damazki gurekin, elkarte hontan, hasi ginenetiken gaur arte. Eta 5 urtea da, behakin sortu zen eta beha jarraitzeu. Baina behakin ere larun bat goizin ja galduta gaude kontaktu, orduan. Herriko antenak edo bota dituzte rusuek eta orduan konexio hori galdu da, ez? Eta behakin ez dakegu harremanik, orduan egia esan bertako egoera zertan nola dauden. Momentu ondan ez dakigu zehazki. Ez dakigu. Eta nola lagundu birik ezin dau, ez da gure esku. Guk nola lagundu dezakegu? A ber, guk, janari bilketak eta elkarte asko eta egile esan jende asko gertura zagu, bueno, ez da esplikatzeik zemat, mesua egian jasotzen gure emailien, era askotako laguntzak eskaintzen, etxiek, baliabidiek, biltegiletan laniteko, esku bat botatzeko, bueno, era askotako laguntzak. Guk bilketa hori momentuen formimateko ez da erresa, bildu leike eta ematen bada arazo bat, bilaleike bialtzeko arazo bat, baina behin aialeikezu Ukrainiako mugata, Polonia, Rumania, igual da noa. Baina, areaino, eta gero handiken banaketa eta Ukrainia barrure ez da posible. Orduan, gu elkarte txiki bagea eta gure esfortzo handi bat inberdeu eta iten nahi eta noski gaudela dana emateko prest, ze dauden egoera hortetik atatzeko moru eiti da gure asmue. Orduan, nezan genuen, esfortzuek biderau ditzauen dirubilketa batea. Erretuluetan hemen azpian jarrita dago, kontu korrenteko zenbakia. Dirubilketa bat, doaintza formatuen eta oin, hasiko gea dirubilketa horiten, eta gero guk bai erabiliko duela diru hori, Txernobil inguruko eta oin gerran dauden aurre eta familioiei zuzenien laguntzeko. Ez dakit izangoan elikagaietan pentsatze deu, izan leike botikatan, izan leike transporte bat bideratzeko edo antolatzeko orduen, berdeuen gaztuek sortuko ie, eta noski, gerra batek suponitzeuena ondoren bat izangoa berko ituzte horiek eta gehiago ez. Orduan, da pixkat fondo hori iten hasi eta gero era zuzen baten eta behaiei esku eta iritsiko zako ben laguntza bat bideraun nahi genuke horrekin. Oiana, garbi gelditu da mezua, hemen azpian ere esan bezala jarri ditugu kontu korronteko zenbakiak eta ea laguntza iristen den. Orain zuen elkarteko beste familia bat ezagutuko dugu. Prest baldin bagaude. Maria Joseren familiak Jaroslav harreran hartu zuen lehen aldiz pasaden Gabonetan Txernobilen lagunak elkartearen bidez. Gerra piztean furgonetan joan ziren haren bila eta gurekin dira Maria Jose eta Katjalin. Kaixo. Etorri bioi. Arratsaldeon. Eseri lasai. Tira, Maria Jose eta Katjalin, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bi etorri zarete, baina zenbat zaudete orain etxean? 9. 9 kato bat eta ezagetzen bat txakur. 7 txakur eta dordoka bat. 9 lagun, beraz, zuekin etorri direlako Jaroslav, bere aizpa eta jende gehiago ere, bai, ezta? Bidaia aprobetxatuz, jonginan usi herrira gure gumien bila, hango rumaniar batzun, herriko rumaniar batzuen gurasuk han bizizien, eta intziguten intermediario gisa, zeren umiak zeuden sireten mugatikan pasazian, baina guara iritsi arte kotxian ez egoteagatik bakarrikan egoera, astebete itxetikan kanpo, hartu zituzten itxian eta guara jonginan. Eta han, hori da, pixka galduin naiz barkatu. Lase, nahi bali maduzu, egingo du hasieratik hasiko gara historia kontatzen. Zuek Jaroslav abenduan ezagutu zenuten eta gauzak zer diren, orain zuen etxan dago haren familiaren parte bat eta jende gehiago. Hasieratik hasiko gara? Bai, hobeto. Nola izan zen abenduko enkontru hori? Abenduan ezagutu zenuten, ezta? Lehenoztikan itzi harremana bai genuen mobilez,
Zeren, ja, behin Txernobyleko laguneko kide izan ta, ja nolabait fitxa bat emate dizute, ze ume izango duzun harrerakoa, eta ja harremanetan jarri ginen, pixkat ezautuz, ze gustukoa zituzten, pixkat ezagutu. Eta egia da, harremanetan egon ginen, baina lehenengo aldiz, COVID-eko egoera dela eta ezin izan dugu ezautu, ez dalako aukerik izan, eta gabonetan etorri zean. Harrera oso polita. Egia da, mutiko oso gozua da, isila, eta serioa hasieran bai. Ez genekigun gustoko zuen zerbait, itxasoa ikusi eta bila behiratzen ginen gustatu zaio, ez zaio gustatu? Ez da muitu. Kaialin, zer moduz, Jaroslafekin etxean? Zer moduzkoa izan zen harrera hura? Nola goratzen duzu? Harrera, 2 urte zitxoin eta geho oso polita izan zen. Denak negarrez, nik dakat irudia anaia 8 urtekoa Jaroslaf hainbeste ezagutzeko gogoak intzion, minuturo juten zela aireportuko pantailara behitzea, abioia iritsi zen edo ez. Minutuak orduak ematen zuten itxoiten. Eta ikusi genunean denak malkotan eman genion ongetorria oso polita izan zen. Eta amak esan du isilik etorri zela, hasieran, baina pixkanaka Kaialin joan zen irekitzen, ez da? Baiet. Etxea torri eta lehenengo oso serioa zen eta atxari bakargan eskua ematen zion agurtzeko, guri etzigonola harrera handilik iten, eta gaur da eguna ikusi eta denai besarkada bat ematen digula. Evoluzioi oso polita izan du da etxeko guztiantzako. Su artifizialak asko gustatu omen zitzaizkion? Zugarri. Mari Jose. Algaraka. Bai? Bai. Algaraka, hoi urte zarretan izan duzan. Bizilaunak hasi zian su artifizialak dutzen, eta kanpoat eginean. Orduan, entzun genuen, mina algaraka. Gozatu zuen pilo bat, grabatu genuen, eta amai bidali genion. Biak ikusteko, eta beste egunetan ere adierazteko, eta bai, gozatu zuen pilo bat. Gabonetan itzuli zen, etxera, zuek pentsatuko zenuten, udan ikusiko gara berriz elkar, hori zen asmoa, tartean gerra etorri da, eta zuek, Mari Jose, ze pentsatu zenuten, zer egin zenuten? Bueno, tarte hortan beti harremana eduki dugu. Egia da, Jaroslafek nekin harremana mantentzen du WhatsAppez. Baina behaiek asko erabiltzen dute beste plataforma bat, Viber. Eta ni teknologiakin nahiko eskaxa naiz, eta orduan hortaz arduratzen da Kaialin. Beak instalatu zuen, eta harremana dauka amakin. Eta naiz eta behaiek urtarrian aldein, askotan idazten ziguten, galdetu zen mozginan, eta gu ere berdin. 12 Otsaiak 12 gutxi gora bera, ja amak abixatu zigun, zerbait espero zutela 13an gertatuko zala. 13 aieka, bai. Inguru hortan, pasazan data, eta etzan ezer pasa. Eta, bueno, esan genuen, igual, ez da zertatuko susto bat, o esamesak, eta bapatien 22an. Ni goitzeko 5 iritsi zian mezu bat mobila. Buenos días, hemos salido en un coche de casa y no sabemos a dónde vamos a llegar ni cuánto tiempo vamos a estar fuera de casa. Ta nik amari eman nion mezu hoi, eta denak marru ez hasi ginen, ez izan zen, zegoera gorra den, gu hemen egon, eta behaiekan ezakigulan nola dauden jakitiak. Mutikoak oso gorra izan zen. Handikan ordu betean nahi abixatu zian, bere egoera adieraziz, larria zala, ezin zutela sinistu, beldurtuta zeudela, eta ja eguardirako beste mezu bat iritsi zigun. Esaten zuen, beldura izela pasatzen, eta beak eta beramak Jaroslafoneak hartzen naizula, beha eta bere arreba. Eta orduan zuek erabaki zenuten furgoneta hartu eta bila joatea. Guandikan ez. Ordurako handikan ez genekin ze altzen nin, eta orduan ama Txernobyleko lagunakin, elkartekin harrematen jarri zen, esateko zeintzen egoera, ez, zeintzetxeken. Gauza zen, behaiek itxetikan atera, eta Poloniaren, ez? Poloniara juntzien. Ostiraren goizian nik mezu bidali nion mutxikoai, eta esan nion, non zaudete? Eta esan zigun, itxetikan 200 kilometrota, baina gasolina eta dirurik gabe. Intzioten kontuak guztiak blokeatu. Eta orduan, geratu zian, Poloniatikan 250 kilometrota eta itxetikan 200 kilometrota. Ez alde batea ez bestea. Geratu ginen ez genikula zer esan. Diru gabe, ezin atera, gasolinik ez. Itxean egonta ez da ondo, itxean babesa batian zaude. Hauek geratu zian, kotxe baten barruan,
biderdian. Halako batian, handikan 2 ordura esan zian beste mezu batean, dirua lortu dugu, gasolina erosi behar dugu. Horren zai, egun guztia, galdezka, urrengo gunean ebai. Goandikan ez dugu lortu gasolina, baina dirua bai. Eta azkenian, igandian, esan ziguten, bidean hasiko gea, ja, gasolina lortuta. Baina halako batian, ez egoera larritu da eta ezin gara moitu. Orduan geratu ginen berriro, desanimatuak. Bapatian, ja, astelenen goizean, ja biatzen gea. Ordurako etzen Poloniarakara jungo, Errumaniarakara jungo. Gure lagun bat Errumaniarra, behiratzen hasi zan, bere kabuz jakintan non zeuden, eta esan zian, esan jozu Poloniara jonalde, jotia Rumanialdea siret mugara. Urbilago omen dago, eta badirudi Poloniako muga ja oso geizki dagoela sartzeko, kolasatua, eta badirudi bestaldetikan hobeto dela. Eta bestaldetik hobeto zelako, urbilago zegoelako, zuek presatu zenuten zuen bidaia bertara joateko, ezta? Hori da. Eta bertara joan zineten furgonetan, eta norekin etorri zarete, edo zineten? Etorri gan, Jaroslav, Anastasia, Jula, Jula eta Nikolai, minio gustatzen zaio deitzia Kola, eta Valeria Lera, eta Kato bat. Orain denako jartzunen zaudete, Katjalin? Bai. Zer moduz daude, zer moduz zaudete? Lehenengo eguna gorra izan zen denantzako oso desberdina izan duzen. Lehenengo pega da hizkuntza. Baiek errusieraz hitz egiten dute eta ukrainianoz, eta guk euskeraz eta erderaz, ez? Orduan hizkuntzaletik da lehenengo zailtasuna. Eskerrak, alabak behintzat Valeriak 16 urtengo jula hurrengo astean ingelesa zeu ulertzen dula, orduan baiekin komunikatzeko errexago da. Ino bestela ondo, etxean giro polita dago, daien artean babesa ematen diaz azkenean, hizkuntzaletik ulertzen dira eta bata bestia lasaitzeko modu bat da. Adiez guk ekarri dugunetik Anastasiak 13 urte dazka, Jaroslav eta Anastasia guraso gabe etorri dira, eta hori nabaritzen da. Anastasiak ez du gogo asko jateko, urduri dago, hango notiziak behitzen ju ez, konstiente goda bera nahi abino gurasoak handazkatela eta zein den hango egoera. Eta nola ari dira egokitzen hemengo egoerara, hemengo mundura? Mutikoak nik uste hobe. Ere 8 eta 10 urtekoa dira, nemutxiko ere 8 urtekoa, zaioten dira, kanpo atera, txirrendartu, baloia, tal. Neskak beste dadea dute, zarrenak lerak datorren hastian 16 urte ingo ditu, eta guriak Anastasiak 12. Katjalinek esaten zuna lerak, Katjalinek referentzia hartu du, Katjalinek du, guazen pasiatzea, Katjalin gora, Katjalin bera, referentzia eta oso ondo maten dira. Anastasia gelan sartzen da eta ez du atera nahi. Gaur lortu dugu, unibertsitatera bere bila joteko, eta parrez atzo arropa ekarri ziguten, desfile modelo zintzuten neskan artien, eta ja parrez hasi zan, baina kostatzen nahi zaio, tripako minak, bai. Dira, orain Leitzako familia bat agurtuko dugu, gure bide lagunak agurtuko ditugu, hortxe daudelako Leitzako familia Intzane Iraitz, arratsaldeon, gaurkoan hemen ari gara Txernobilen lagunak elkartea ezagutzen bizipozaren bidez, eta ara zer aurrak eta gerra elkartu zaizkigun, eta sekula elkartu beharko ez luketen bi kontzeptu dira. Bai, hala da bai. Azkenean nik uste 21. mendean ja gerra hitza ez litzateke inungo kontzepturekin lotuta egon behar, baina tamalez egun hauek erakutsi digute oraindik ere horrela bizitzen ari garela ez. Eta zeunkigarria den entzutea, emozionatuta den nahi naiz, beraiei entzutea eta kontraste handi hori. Urte askoetan zehar nola duela 25 urte gertatu zen Txernobilekoa ez, eta jende askok nola saiatu den bere alderditikan alduen guztia egiten bizipoz hori umei eramateko ez familiei, eta derrepentean beste alderdi batetikan familia guzti hauek egiten duten lana nola berriz dana hankaz gora gelditu den ez da, sufrimentua, azkenean sufrimentua, eta ez litzateke batera egon behar, ez aurrekin ez inungo kontzeptuekin.
Eta gutxio gainera, ustez, zibilizatu gauden, sozialki zibilizatuta gauden lurralde batzuetan, ez? Ezin emana da olako egoerak umeengan gehien bat dauketan jarrerak, ez? Askotan, azkeneko asteotan irudi asko ikusten ari gara, nola umeak bere gurasoeta zagurtzen ari diren, bai aita badijolako gerratera, edo amakin bakarrik muga pasatzen ari delako eta zoritxarrez ikusten da horren zibilizatu ez dien goreneko pertsonek gehiago agintzen dutela berezko pertsona baino. Gero gaitu nahiko nuke baita ere, hori ez, naiz eta legalki suposatzen den umen zea beharroiek eta babestuta dauden eskumen aldetikan eta gero nola olako gertaera gertatzen direnean, beti ere zortez esango dugu munduan jende on asko dago eta burokraziak lortzen ez duen gauza asko elkarlanean eta babesean eskerrak aurrera egiten dela bai. Eskerrik asko Iraitz eta Aintzane Leitzatik zuzenean sufrimenduari eta minari buruz hizketan ari gara eta horren erdian jarri nahiko genuke bizipoza pixka bat, ezta? Oiana, gaur mundu berri bat guztiontzat, bigarren diskoa eta kantu berri bat Txernobilen lagunak elkartearentzat. Hori da. Bai, hauen azkenengo egun hauetan askokotan komentatu egutegi bat aurkezpeneako genduken eta gero bapatien etorri daudana, ez? Igual bai argiz pitxiki bat ipintzeu bizi duen egoera latz eta triste hontan, ez? Ez dakitu uneik egokilena dan, baina guke elkarlan baten eta gaina oso parte hartze polit baten 3 bat hilabetetako garapen bat izan da, ez? Eta oin ja forma hartu du eta oin aurkeztea, ez? Iritsi geha, orduan, bide poli bat izan da, elkartiek leno oso bilduta geunden jende asko zozauta gaude, baina nolabait ondikene gehiago biltzeko lagundu izan digun proiektu poli bat, eta irrifar bat pixkete ipintzen une hauetan, momentutxo baten, 2 minutu horietan bintzen, nik uste pixkete laguntza igula da noi, ez? Misa txikia abestia, berehala entzun eta gozatu izango dugu. Katialin, zuri irrifarrea sortu dizu, Misa txikia abestiak? Gustatu zaizu? Oso polita da. Nik uste kanta horrek transmititzen dula udaran harrerak umeak ekartzen dienean, udaran guztian bizitzen duten esperientzia, ez? Lehenengo urduritasunak aurrak hemen eukitzeko, eta geho udara guztian zer hemen pasatzen duten esperientzia oso polita da. Agurtu ditzagun kantuaren egileetako batzuk, hitzak, Misa txikia abestiari hitzak egin dizkion letragilea, Oiane Perea bertsolaria. Oiane, arratsaldeon! Arratsaldeon bai, keixo guztioi. Eta beste aldetik, ahotsa jarri duena, Jurgi Ekiza Willis Drummond taldeko abeslaria. Arratsaldeon, Jurgi! Arratsaldeon! Aizu, Oiane, zurekin hasiko gara, momentu honetan bizipoza galdua duen egoera bati, bizipoza jarri nahian datorra abesti hau, ezta? Bai, azkenean, doinua hasieran jaso genuenean oso doinu alaia zen, oso doinu sugerentea zentzu horretan eta oso horrexa izan zen Xabi Zabala jarritako doinuari, visualizatzen nuena nik bintzate errazatera zitzaidan, ez? Bertuan badakate esperientziaren bat, oso hurbilekoa, eta nola harreran hartzen diren aurroiek nola bizitzen duten bauda, ze intensitate, ze ilusio, ze poz, eta ze juerga den orokorrean beraientzako ona etortzea, eta familia hauetan bat gehiago izatea. Gainera, hori da, bat gehiago dira ja urtetan errepikatzen dute, ezta? Orain neguan eturri dira, eta orain dauden egoeran daude, baina, irribarre bat aberateratzeko aukera daukagun. Bai, Xabi Zabalak musika, Oiane Pereak hitzak, eta Jurgi zuri tokatu zaizu, egokitu zaizu, ahotsa jartzea, zuk ere azkenean zure ahotsarekin postasun pixkat transmititu ahal izan duzu abesti honekin. Bai, saiatu naiz, bederen saiatu gira. Musikalki ez zen ere betiko estiloa, eta
letra aldetik ere ez da nik ustean erazten dudana. Baina bai hori zen asmo, azken finan elkar lan bat egitea eta denon artean zerbait baikor eta besta giro bat eramaten zuena. Oiane, zuretzat zer izan da artista bezala, bertsolari bezala, sortzaile bezala, abesti honetan parte hartzea? Bueno, niretzat orokorrean proiektua bera bizipoza eta hainbat elkarterekin, bakoitzak bere eremu txikian egiten du lan hori visualizatu eta hoiei hitza eta doinua jartuko proiektu baten parte hartzea oso ore bat izan da, nik uste dut emaitza oso aberatsa eta anitza atera dela eta bueno, ore bat, bai ore bat. Bai, Jurgi, argi da artistek zuen ekarpena egiten duzuela, olako proiektuetan, baina artistak ere ikasten du beti zerbait. Zuk zer ikasi duzu proiektu honekin? Momentu biziki edarra izan da esperientzia bezala. Estudioan bertan hori elkartu girelako Oiane, Xavier eta denot artean nola, beraz izan da aukera ere elkar ezagutzeko. Beraz, humanoki edo interesgarria zen, eta gero izan da aukera elkartu hori desobitzeko, eta iruditu zait egiten zutena lan miresgarria zela, jadanik usaian. Eta orain, emankizuna behin olen Oianarekin mintzatzen ginera telefonoan, aipatzen genuen gaurko egoera, eta egiagateko hitzak falta zaizkit, bakarrik nahi ditut xalotu eta esan, miresten dituztara jende hauek hori egiteagatik. Beno, gozatu dezagun orain zuek egindako lanaz, Txernobilen Lagunak elkartearentzat egindako abestia Misa Txikia, Xabi Zabalaren musika, Jurgi Ekizak ahotsa, Oiane Pereak hitzak. Misa Txikia. Bagoaz gu loiura urduri zure bian, udau ametxetakoa izan dadila. Pasatoz eskaileran bera, ongi etorri berriz ere zure etxera. Ez dakizu zure falta izan dugulatan, jakin mila abentura zain ditugula. Misa Laguna, Ukrainiatik gurera etorri zara, barrutik osatzera. Aireak resala eta mendiak batera. Horra bestiaren zatitxo bat, eta osorik entzun nahi duenak, gozatu nahi duenak, Bizipozaren webgunean izango du, baita disko liburuan ere. Oiana esan duzu lehen, agian ez dela momentu egokiena, baina abesti honek balio erantsi bat ere izan dezake momentu honetan. Bai, leheno esan dezan bezala ez, irrifartxo txiki hori atatzeko, ni gaina pixkat nire esperientzi bat kantu honekin izan da, asko bizi izan dut, bere garapen hori ez, parte hartze hortan, eta oso elkarlan politia izan da, eta gero etxetako umiei, eta Bizipozak badauke nola baiteko habilidade hori ez, hori ekartzeko bizipoz hori eta esatetan irrifartxo hori une oro ez. Eta justu nire kasuen izen da, aurkeztu zen martxuek lauen ez, izen zen aurkezpen ofiziala. Eta gure ukrainiar familioiekin mantendu izan dauen mezu eta egunerokotasun hortan, justu hau izen da, eta asko pentsauta bialdune joen, ikusita behaiek nun dauden, ze egoera bizitzen nahi dien, ze egoera krudel gogor, eta ze bidegabekeria idien sufrit momentu honetan, baino nolabait argizpi txiki bat bialdu nahien, eta izan zen hau itzuli nioben, gutxoera zertzan, eta bide hori bialdu nioben kantu hori ez. Handik une batea ikusi nuen jaso zebela. Pentsa nahi dut ikuste iritsi zila. Eta mezutxo hortan esate joen, momentu etxo batin, eta lehen esan detan hori, pare bat minutu etxotan, irrifartxo bat atea erazte izu egun, ikusi dezazuen, elkartiek hor jarraitzeula, gerra honen bestaldien hor gaudela, momentu honetan ezin gala iritsi, baino zai gaudela,
eta zertako laguntzeko prest. Orduan, badakite hori ikusi debela. Ondoren, bialdun joven beste urrengo mezue izen zain ja, ikusita egoera pixkaze bide hartzen izan eta telebistak eta gauza zenbat komplikatzen izan, nire elbidie, nire izenak idatzita jarri nisko ben garbi eta mezu izen zan bitu. Idatzi hau papel baten, esan nion, nire Anastazioaren amai, eta eman zure guraso, aiton amonai, ezautzaitutenak eta piloa maitxeitutenak, eta behaiekeni, bai, ze behaien eskerra honare junizen izan bakoitzin ikeragarri da, oza, bilo bat ikite duna, ez dakile ben nola eskertu, eta, bere dematei bedana, eta ez da nien, eman zure aitai, Petroi, Anastazia Damona baitare, bere izpe ludai, idatzita eman ere elbide hori, gure elbide hori, telefono batekin, non baitea iristi lortze bazute, deitzeko edo kontaktatzeko, ez? Eta hori da. Eta hori ja ez tebe irakurri, ja hor moztu da, ez, konexio hori. Hor moztu da, baina irakurri zuten bideokliparen mezu hori, eta Jurgi eta Oianarekin ari garenez, Jurgi zurekin hasita, Oianak esan du, iritsi da Ukrainara ere, zuek egindako bideoklipa, nola sentitzen zarete horren aurrean, balio erantsi bat izan daiteke hau gerraren aurrean? Galdela sakona. Beti posten gira, iristea eta batez ere hauek ere pixkat, alaitasu pixkat ere bizitzea pixikaren bidez eta bideoaren bidez. Edo uste dut ala ere igueraren gogortasuna eta zailtasuna ikusizia beldurna ez izatea hain garantzitsua, baina bai, beti onda nola egan, uain positiboak edo banatzea, ez, eta iritsi bazaie, hobe. Oiane, zure hitzak ere iritsi dira? Bueno, pentsatzen dut beste maila batetik gorako ardurak asumitu beharko dituztela batzuk, eta esan nahi dut, herritarrak eta jendeak eta umeak osor daude erdian, eta beste batzuk erantzunkizunak badituzte, eta seguruenik esku hartzeren bat sugerituko balie, eskertuko genuke guztiok ere, ez? Eta mundu berri bat guztiontzat aipatzen du diskak, eta holakoa ibarreko luke munduak, ez? Eta, gure etxeko ateak ere guztientzat zabalik egotea, ez? Batzuntzat bai eta beste bat ez beharrean, guztiontzat bai, eta kezka horrekin barruan tripak nasita, nabil ni ere, azken aldian, eta, horixe, esan nahiko nukena, amaitu. Eskerrik asko bikote, Oiane Perea eta Jurgi Ekiza, plazer batzuekin hitz egitea, besarka da, haundi bat, ondo izan. Mila esker. Da animo, familia guztiei. Mila esker. Eskerrik asko. Besarka denei. Alaxe da, bai. Eta, irakurriko dugu beste mezu bat, Maialen, gogora ezagun EITBek bat egin duela Ukraina Euskadi elkarteak sustatutako laguntza kanpaina humanitarioarekin. Elkarte hau dirua eta premiazko tresnak biltzen ari da egunotan. Bai, eta hainbate bilketa gune jarri dituzte, esate baterako Erandion, Zaratamon, Bilbon, Gasteizen, Laudion, Donostian, Astigarragan, Irunen eta Eibarren, eta informazio gehiago Facebookeko orrialdean eta diru aportazioak ere kontu korrontean egin daitezkela, beraz, hortxe, aukera laguntzeko. Hortxe, aukera gehiago laguntzeko. Eskerrik asko Leitzako familiari hemendik, eta benetan plazerra handia zuek ere hemen izatea, eskerrik asko. Asko ikasi dugu beste behin zuekin, eta ea nola joaten diren datozen egunok, konpondu adila. Kontua. Zuei, tarte hau eskentzatik. Mila esker.